normaltasun hitz horrek deseroso sentiarazten gintuela, ez? Ba, ikusten genuelako adibidez, ba, urtero oraindik alkateek ere jaiaren ikuskera bati edo behintzat alarde parekideari ez diotela onespenik egiten publikoki, ez dutela inoiz ari ez diotela txikimendurik erakusten. Urtero oraindik ere, ba, Jaizkibel konpainiak plastiko beltzen artean desfilatu behar izaten duelako. Irungo alarde parekideak oraintxe arte arratsaldeko desfilean, ez da hori ja argazkitan ateratzen, baina ertzain artean desfilatu behar izaten duelako kale nagusian, ba, beraientzat simbolikoki garrantzitsuena den uneetako batean. Ba, Irun eta Hondarribiko erakusleioetan eta adibidez, ba, oso bakanak direlako oraindik alarde parekidearen aldeko ikurrak, keinuak, leloak. Gauza horiek ere, bueno, normaltasun ezaren zantzu iruditu zaizkigu beti gauza horiek. Horregaitik garrantzitsu iruditzen zaigu gaia berriro plazara ekartzea. Tabua hitza agertzen da liburuan hainbatetan, tabuari buruzko hainbat iruzkin daude eta horiei buruzko gogoeta batzuk ere badaude, baina iruditzen zaigu zipristen du egiten duela, pixkat, ez, liburu guztia. Eta horrek ere erakusten duela gai deserosoa dela oraindik Irunen eta Hondarribian alarde parekidearena. Hala ere, guk alegin egin dugu alik eta sensibilitate gehien islatzeko, nabardurak bilatu ditugu. Ez dugu nahi izan, egin nahi izan txuri eta beltzen arteko historio bat bakarrik, nabardurak bilatu ditugu eta nabardura asko dituen historioa da. Horren, hoien bila ere joan gera. Eta egia esan, elkarrezketa bakoitzak utzi du nabardura bat. Hasieran esan dudan bezala, berriak beti egin du jai parekideen defentsa, Emakunde eta Ararteko hasieran jarri ziren toki hartan eta berriare toki hartantxe egon da. Erakunde haiek egon ziren toki hartantxe, ikuskera arrexe defenditzen. Baina liburu honetan berrez esan nahi dut, egon da alegin bat, batez ere ulertzeko. Eta besteen tokian jartzeko. Gordin adierazi nahi genuen, hor min handia egon dela, indarkeria handia egon dela, hor egon zirenei, lehenengo lerroan egon zirenei, bizitza aldatu egin zitzaiela, emakumeen aldeko aldarri bat egiteagatik, aldarri feminista bat bultzatzeagatik, eta askotan, eta horretan segurazki hausnarketa bat daukagu persona askok egiteko, zein bakarrik egon diren Irunen eta Hondarribian aldarri parekidea babestu zutenek. Liburuak egin nahi du ekarpen bat, ikuspegi eraikitzaile batetik, momentu batzuetan ere pixka deserosoa izan daitekeena eta nik badaukat jende askorekin honi buruz hitz egiteko gogoa. Eta nahi izan ditugu elkartu narrazio berean, normalean harremanetan ez dauden edo gai honen inguruan hitz egiten ez duten hainbat ahots testu berean bildu. Eta nik elkarrizketak egiten itunean, eta pentsatzen dut Arantxari berdin gertatuko zitzaiola, sentsazioan un pixkat amorratuta egoten nintzen, zeren hitz egiten nun batzuekin eta besteekin, eta pentsatzen nun zergaitik, niari nintzen jasotzen leku askotatik, sentsazio asko, gauza batzuk aman komunean zituztenak, persona diferenteak, leku diferentetan kokatutakoak, eta esaten nun, zergaitik ez duzu, ez arete juntatzen, eta zergaitik ez duzu hitz egiten, eh? Orduan bada nola baitere dei bat, azken lerroetan, hitz egitera. Guk jasotako sentipen horiek eta proposamen horiek partekatzera, elkarrekin komentatzera, eta hitz egitera, Arantxak esan duen bezala, badagoelako jende asko baita ere jan, nahi duela auzi hau konpondu. Alardeek erakusten dute borroka bat, oso muturrera eraman dena, baina ez dagoena oso urrun egunero lantokian, etxean, kalean ditugun beste borroketatik. Erreakzioa oso bortitza izan zen, eta batzutan erreakzioak ez dira hain bortitza, baina azkenean da paradigma bat adierazten diguna, zezaila den berdintasunean aurre egitea, koktelean nahazten direnean elementu batzuk. Baina ez dago oso urrun egunero bizi ditugun beste egoera batzuetatik. Eta segurazki liburu honek, nik asko ikasi dut liburua idazten, bai botere harremanez, bai genero desorekez, eta segurazki balioko du ikuspegia zabaltzeko beste gatazka batzuetara ere bai, eta niri balio izaten dit beste gatazka batzuk ere aztertzeko. Eta alardearena oso salbuespeneko gauza bat da.
esan bezala gauza asko juntatu dira, baina batzutan araua aztertzeko salbuespenera jo behar da. Auzia luzatzearen eta auziarekin lotutako zenbait estereotipo betikotzearen, gizartean betikotzearen ze arduretako bat, ikustat, egun omdi batean instituzioen jarrera izan dela. Eta haien jarrera aldatze ezpada, guk askotan sentitu dugu, ez? Instituzioen jarrera aldatuko balute, gizartean badagoela, gizartearen parte omdi bat, dagoeneko nahiko jarrera. Osea, duena, baina falta zaiona, agintzen duenaren edo gizartearen ordezkari denaren keinu hori edo zera hori. Eta hori ez dagoen bitartean, ba, nolabait ere ez dira lausartzen pausoa ematera. Guk sentipen hori sarri izan dugu gure arteko elkarrizketetan. Sarri konpartitu dugu hori.